Aran ustet, barrun gaudela ja. Kaixo, egun on denoi. Kaixo, egun denoi. Gure lehenengo aldia YouTubeko zuzeneko batean, teknikoki egin dugu sekulako mini ikastaroa, baina ez dakigu antxe bertan aigean emititzen edo ez. Zuk ikustezu? Bai, kaixo, egun denoi. Bai, nik jarritan neukan eta emateunez, bai? Orduan ez dakit, oendi norbait daun, zuk ikustezun izaro. Nik ez dut ezer ikusten. Vale, pixkanaka jungo geha hau. Bai, igual eskatzea Bai, gure bueno. norbait ikusten nahi bali bada zuzenean, txatean, YouTubeko txatean idatzi badezake ikusten dela eta entzuten dela, izango zen kriston mesedea guretzat, eta bestela, bagoaz gu aurrea itxu-itxuan. A ber, ustet lau pertsona edo badaudela, Bai? eh? Venga. Baino, ez dakit, a ber. Claro, eta gero retardo pixka bat Egun eduki. on dena primeran, Bai, vale. venga. Bai, Edurne irazo eskerrik asko. Aizendo, Edurnez, mi esker. Oso ondo, ba, hasiko geha orduan izaro. Bai. Bueno, hau ja bigarren denboraldiko azalpena dugu, ezta? Eskorpiokin hasi ginen, orain Sagitario denboraldian sartu ginen atzo, eta abenduak 21 arte egongo gea. Orduan, bueno, guain azalduko iteu denboraldi honen pixkat ezaugarrik eta nundin orakok, baino lehenago igual guatuko gea, guatuko dugu nundik gentozen, ezta? Eskorpio denboraldi hartatikan, pixkat bai barne mugimendu horiek, pixka gai sakonagoak, zailagoak, askatzeko denboa ez, beharrez genuen guztioi, ideiak, pentsamenduk, gauza materialak. Eta, bueno, aipatzea baita, ez dakit zuk izaren nola bizituzu, baina nire ingurun jende asko sumatu dut, bai kontsultatan eta bestelare bai, baitzaligo, pixka torrez, esate zuten jo udazkeneko zea horrekin bai, barrua behi da gehiago, gauzak iteak kosta, gai sakonekin batzuta, baina hor atasko batekin bezala, ez? Ze Bai. esateko daukazu honen ingurun? Bai, ala da, ez? Irutze zai sentsazio orokorra hortik jundala, baina igual pixkat gogoratu behar dugulako edo jendeari kontatu edo nahiko genioke em, bidai bat bezala dala hau guztia, ez? Zeinutik zeinura pasoa dena, ez? Ariesetik piztiz arte, dena badala bidai bat, eta bidai horretan badagola oso ondo adierazita edo bizitzaren pulsoa, ez? Orduan, azkenean, zeinuak berak badoaz pum-pum batean, ez? Bizitza azkenean dalako, bihotza pum-pum, egiten du, arnasa ere da, ireki itxi, eta zeinuak ere badoaz, txandaka, kanpora, barrura horretan, ez? Orduan, bigarrena dugu hau, eta ja ikusiko da, hirugarrena egiten dugunean ikusiko da ja pixka bat urrenkera hori, ez? Orduan, eskorpio bada barrura, ura zeinua dalako, ura elementua dalako, eta orduan eskorpio bada barrura, barne mundu emozional sakonera sartuta egon, ez? Pixka bat eskorpiok eskatzen digun gure emozio sakonenak eskutuan dagona, ilunpean dagona, bada energia bat ola, ez, pixkat orokorrean ez dena gustoko, ez, zaigulako inorri barrura behira jarri eta gure txokolate pote guztik ateatzen hastea. Orduan, eta orain pasoa Sagitariora bada berriro kanpora, ez? Orduan, pixka bat yin-yang, ez? Mugimendu hori, eskorpio, horrez, iluntasun horretatik. Orduan, bai, arantzuk esatezuna, ez? Inguruan somatu da, nik bertan ere nire buruakin somatu de eskorpio beti da, como, venga, sartu eta hortxe dazkazun korapilo eta zea guztik biztan gelditzeia, ez? Orduan, hori, orokorrean ez gustatzen, baina aurreko saioan aipatu genuen bezala, oso momentu aproposa izan da, terapia egiteko barruan dauzkagun trauma konpondu gabeko historik eta ausartzen danak, hori kanpo bateatzea, orain Sagitariora iristen da, garbik eta hori dena eginda, eta Sagitariori ja besoak zabaldu eta jasotze baterako prest usten diogu bidea pixka bat, ez?
Hoi da izaro. Ba, edudik gabe ez, eta hor esan dezuna ez, aprobetxatu dunak, desberdin bizituko zuen, batzuk igual estankatu sentitu dia hortikan nola kudeatu etzekitela edo, ez, harrapatuta energia hortan, da, bueno, entzun gaituztenak, edo pixkat, ez, ausartu janak hor sartzea eta, bueno, argitasun gehiago igual ikusiko zuten naiz eta basiran pixkat inkomodoa izan, ez, gero, azkenen dena zerbaitegatik izatea eta ez, hemen evoluzionatzeko esaten deuna, ez? Astrologia psikologiko evolutibo hortatika. Hori da, bai, eta aran, dena, esan duzu, ez, oso polita, dena zerbaitegatik izaten da, baina orain ikusiko dugu Sagitarioak nola zerbaitegatik bai, baina zerbaitetarako eramaten gaitula, ez? Orduan, bueno, bai, eta zentu hortan animatuko nukeni, zuzenean da baldin badago, badakigu batzuk badaudela, nahi badazute txatean jun idazten, Eskorpio demoraldia nola bizitu dezuten, Osa, komentarioak eta botatzen jun gustora irakurriko ditugula. Izaro, ben batek esateu, ez dala ezer ikusten pantalla beltza daukat edo jartzeu, zakit. Ups. Baina, Edurnek esan digu ondo ikusten dala, ez? Usted baietz, zakiten nagore behan kasua bakarri dan, edo... Hemen printzipioz, zuk zure YouTubean ondo ikusten duzu? A ber, kenduta daukat ez zehatzeko. Bai, bueno, ez daukat play eman da, a ber, momentu bat. Bai, nik usteet, ondo ikusten dala. Beste norbait bali maukea erazun bat, bueno, esango guzu ez. Bai. Barkatuko iguzu, gure lehenengo aldia da, eta ez gaude, hola, oso. Ez gara oso adituak, holako gauzetan. Merkurio retrogradoke ez du asko launtzen, ez? Gainea, guri bakarriko kurritzen zego, gauza hauek Merkurio retrogradoko garaitan eitia. Bueno, eta pixkat Eskorpio denboraldikin isteko, aipatu nahi dugu, hori esan deuna ez, jasoite mezu, kontsultatan, eta baita YouTube aurreko... Markatu, Nik nerian ikusteet, orduan bai. Bai, bale, ematen dunez ondo. Ondo beste matek idatzi dude bai, ondo ikusten zaituztet, perfecto, eskerrik asko denoi. Hoxe, jasoiteu argazki, iruzkin pilo bat, ez, aurreko saioan ingurun, eta, bueno, eskerrik asko. Gurire animatu gaitu, ez, etxeko traste, katea, botikina, zehatu zenbat argazki, ez, hola boltsak beteta, eta esatezia den asko joaran, ze ondo sentitzean hori da gero, eta gaina espazioa etxean eta garbiketa, baina ze intensoa, eta zete goendik etxean laurden bat edo bakarrikin dut, eta bida lau bosei boltsa, zakuka, baina, bueno, eta gero beste batzuk barne mugimenduakine bai. Hoi da, nik onartu berra dakat, eta gaina hori gure kartan atalean ulertzen da zergati den, nire Eskorpio energiak guri garbiketarako ematen digun puntx edo zea hori, bizitzako arlo ezberdinetan dala, eta nire kasuan ez da inbeste gauza fisiko eta materialean, zetik nik adibidez pertsonalki ez dut egin limpia etxeko trastoena eta hola, oso gutxi, nire limpia o garbiketa hori junda gehiago beste arlo batzutatik, ez? Eta oso errez, oso simple, nik Eskorpio badudalako hirugarren etxean sartuta, ez? Eta hirugarren etxea, zuek jakiteko da, komunikazioaren etxea, gertuko jendearekin harremana, orduan nik sentsazioa dut limpieza, garbiketa gehiago egin dudala, arreta jartzen, nola komunikatzen naizen, zer esaten dudan, zer ez dudan esaten, norekin harremantzen naizen ere ingurunean, garbiketa gehiago hortik junda, ez? Orduan jendearen ere ez gelditzeko bakarrik garbiketa fisiko, material eta objetuen garbiketa horretan, badirela ere beste garbiketa mota batzu baita, ez? Pixka bat bai. Oida, oso ondo izaro. Mira, aipatzeigu hemen Edurneke bai, egia esan nahiko barrura eta jende gutxikin egoteko, beti komitean, ez? Igual hola sentitu ala. Eskerrik asko bai. Ez azkenen energia hau esaten deuna, ez? Bat dator, gaiakin. Bueno, guain ja, hemendik etorrita, Eskorpio hortatik, Sagitarioa atzo sartu ginen, Sagitarion,
hola, ezaugarri nagusik izango dira kasu honetan Eskorpio ur elementu bat zan, Sagitarioa suzko elementua da, jan elementua izango zan, jan energia barkatu, mutablea eta positiboa, orduan hor aldaketa baia dago, ez? Zuk aipatu duzun hortatik. Eta gero bere regentea edo dagokion planeta baliokidea Jupiter izango zen. Eta etxe baliokidea, 9. etxea. Pixkat astrologia ezagutzen dezuna, loturak iten juteko. Eta, Sagitarioen ingurun, pixkat da baita bizi filosofiakin, ez? Baikortasun hoi, gure ideiak, filosofia, pixkat horrekin dago inspirazio horrekin, ez? Pixkat horrekin lotura dauka. Izaro, zukola astratugon erreixago moldatze zehala, ze aipatuko zenuke Sagitario zeinu honen ingurun? Nik Sagitario gatikola, esaldi bat edo mezu edo pixkat sintesia, ez? Sagitario ere bai sintesiak egiten abila da. Izango litzateke egiaren bilatzea, bai? Sagitario energia da bilaketa bat, zerrari naiz bilatzen, bizitzaren zentzua, bai? Bizitzaren zentzua, egia, bai? Karo, egia ere noren egia, ez? Ordu Sagitario energia ere bada asko guruak, giak, jakintxuak jarraitzea, ez? Filosofoak, maixu maistrak, edo zein kanpoetan adituak, haiei jarraitzea, baina azken zera bezala bilatzen duguna da norberak bere barne gia hori, ez? Gia interno edo maestro interno edo esaten dana hau, ez? Horrekin konektatzea da azkenean, ez? Baina, horretarako Sagitariok bai egia da behar ditula referenteak, ez? Sagitario energia asko daukan jendeak, eta orain izango dugu, zeintzuk dien Sagitario energia asko daukan jendea, bada oso jarraitzaile, hori, ez? Gia bat jarraitu, guru bat jarraitu, filosofo bat jarraitu, edo autore bat, edo ez, pixka bat hori da, ez? Sagitarioren, zera potoloena. Sagitario gatikan ere, aipatu dituzun azgain, hori oso esploratzaile, ez? Azkenean nik egia bilatu, egia bilatu eta aurkitze horretan esploratu behar dut, ez? Eta esploratze horretan zabaldu egin behar dut, ez? Azkenean Sagitario da ekspansioa, zabaltzea, horizonte mentalak, eta horretarako bidaiatu egin behar du asko Sagitariok, eta bidaiatu horrela egiten dez, bidaiatu izan daiteke bidaiatu, benetan bidaiatu kanporuntz, hartu motxila, maleta, hegazkin bat, trena, lokezea, eta benga, kultura ezberdinak, autu hizkuntza ezberdinak, filosofia ezberdinak, jendea, baina bidaiak ere izan daitezke barne bidaiak, ez? Askotan, gure etxeko sofan eserita asko bidaiatu dezakegu, ez? Bilaketa hori izan daitekelako liburuen bidez, pelikulen bidez, azkenean da, zabaldu eta zabaldu, ez? Sagitariok dena hartu nahi du, dena, ez? Bizio oso globala dauka, Sagitario energiak, orduan, hor dabil, etengabe, eta bilaketa guzti hori dena zertarako da, bere esperientzia guzti horiek bizi ondoren, bere benetako egia, edo bere sintesi propioa, topatzeko, ez? Baina horretarako ikusi behar du zer dagoen hortik, ez? Hori izango ditzatik. Zautu behar du, ez? Zer dagoen, behar jakiteko zerekin gatzen da, zerekin. Hori da, bai. Esatezu askotan, ez? Bilatu, irakurri, esploratu, momentu oso egokia. Askotan, nik ingurun, ez? Ikusetena askotan, o jasotzen detenakin batzutan jendeak badaki zein dan zer da nahi duna, zein dan bere bizi filosofia hoi, edo ez, nahi duen aurrera eman nahi duen gauza, baina hor baita batzutan oztopok ateatzea, hau nahi, baina gero ez detiten hau, edo inguruak ematen dit beste gauza batzukitea, orduan, jagarbi daukagun noire aurrea emateko, ez, azkenen energia positibo hortatik ekintza pasatzeko, eta pixkat, garbi, beti jungan gaitezke ez, esaten duzuna esploratzeko garaia da, beti daudelako mutablea da, ez da zerbait finkoa eta beti hor estankauta gatzen gana, azkenen
esperientziak, eta, bueno, gaur hau ikusten de, beti ezagutuz jutegea, gauzak esploratuz, eta, bueno, aldatzen dijoa gure ideia horiek, bizi filosofia hoi, pentsakera hoi, nik zer nahi deten hoi ez, bai, orduan, bueno, hortik baita, ez, jakin aldatzea daun zerbait dela, eta baina hoi, oso positiboa izan daiteke, zentzuz eta horrekan inezkeo, eta ja, balin badaukazu horre bai, aldaketa hortako, eta ja ideia batzu bali mozkezu bai, bueno, aprobetxatu momentu denboraldi hau, benetan hor finkatzeko eta nahi dezun hori aurrea emateko, pixkanaka. Bai, hori da, azkenean, bueno, ez dugu ahaztu behar, Sagitario sua dala, bai, orduan sua eta mutablea izaki, da transmutatzen duen sua, ez? Da pixkat alkimia egiteko ere, ez? Zu transmutatzaile hori. Orduan, Sagitarioren beste ezaugarrietako bada entusiasmoa, ez? Entusiasmoa, benga. Sagitarioren ikurra bera gezi bat da, ez? Eta gezi hori badoa direkzionatuta eta enfokatuta nahi du nortara. Nahi dudan horretara, ez? Orduan, entusiasmo horretatik oso zeinu baikorra da, oparotasuna, abundantzia, bai? Eta aipatu duzunaren arira, egia horiek, ze orain aipatuko ditugu Sagitarioren arriskuak, ez? Roskaz pasatzen bada, zeintzu diren arriskuak. Egia da, mutablea izan da, egia horiek etengabe berritzea tokatzen zaiola, ez? Sagitariok ezin du gelditu egia absoluto honetan. Hau da, egia absolutoa eta hau betirako, ez. Egiak gaur balio dit egia honek, baina etzi ez dit balio behar bada, ez. Mutabilidade hori, ez, Sagitarioren mutabilidade hori da, nire ideia horiek, nire bizi filosofia hori, bizitzak zezentzu duen niretzat, ez da betirako, bai, eta zikloak daude, bueno, astrologia sakonean sartzen balin bagea, bizitzaren zikloek, eta kasu honetan, Sagitarioren regente den Jupiterrek baditu zikloak, venga, sartuko naiz pixkat, baina gehiegi aspertu gabe jendea, ze astrologia ikasi nahi badu jendea, badaki ikastaroak ere eskaintzen ditugula. Orduan, Jupiterren zikloak 12 urtekoak dira, orduan 12 urtero ziklo berri bat hasten da gure bizi filosofiari dagokionean, eta guretzat bizitzak ze zentzu duen edo zentzua zerk ematen digun 12 urtero bagoaz renovatzen, ez? Eta hori da evoluzioa, garapena hori da, ez? Orduan niri 12 urte bitarte zentzua ematen zidana, batez ere familiatik zetorkidan, 12-24 beste iturri batzutarik edaten dut, 24-26 beste gauza batzuk etortzez ezkit ondo, 26-28, bueno, eta horrela, gehi amabi, bagoaz, beharko genuke, hori da, gure bizi filosofia moldatzen jutea, azkenean, Sagitario oso Sagitario lotura zuzena daulako, kreentziaz limitantes esaten den honekin, ez? Gure uste edo sinismen mugatzaile horiek, eta askotan gauzak egiteari uzten diogu gure usteek ez dutelako onartzen, orduan, aldatu usteak, ez azkenean, hau egiten badut, eta gertatuko da, hori uste bat da, bale, uste hori behar da, kadukatuta dago, eta hori Eskorpiorekin bota behar genuen. Hori da, juntzan, orduan, uste berriak, sinismen berriak ez, kreentzi berri horiek, netengabe renovatzen joan behar dugu, bestela gure akzio kanpo hori oso mugatuta dago. Orduan, nire sinismen horrek ez badituzten zehoze egiten, aldatu sinismena. Eta sinismen berri horretatik egin alko bezu, ez. Bueno, erreixa ematen du, honek bat. Oso erreiz zuri entzun da, oso erreiz izan. Baina, badu bere lanketa. Bai, lanketa, ez, gurua, konfiantza hor, bueno, akzio hor, bueno. Bai. Hortan gaude, ez, bai hemen, bai gure lanbide hortan, orduan, bueno, moduak daude, ez, gero aipatuko txuk gomendiotan ebai, hau laguntzeko eta ze jarraitu dezakegun, zenetan kontzientzia hartu, bueno, pixkanaka. Eta hori esan dezuna, ez, gehiagikeritan ebai eroitzeko arriskua, eta ze gehiagikeritan eroitza izango zen edo, zein da pixkat poloa? Sagitarioren, bueno,
alde pixka bat landu beharko litzakena edo kontuan eduki beharko litzakena da, erori daiteke gehiegizko baikortasun baten, ez? Sagitariorentzat dena, bueno, lasai, aterako gea, lasai, guztiatik txarrenari onena ateratzen dio beti Sagitariok, ez? Orduan, zentzu baten, beharrezkoa da, baikortasun hori, baina badaude bizitza momentu batzuk, askotan esan behar zaiola Sagitario asko duen bati, ez flipatu, porque hemen ja kaput, ezin da hemen ez erratea, ez da. Sagitariok oraindik, ez, baina honekin ikasi dugu, Eskorpio pixka, venga, sartu draman eta egin negar, ez? Negazionismo hori, ez? Ukatzaile sutsua da Sagitario, ez? Ukatu ite, bere optimismo hortan ez dulako, kostaite zaiolako, sua denez, suari lurra kostaite zaio, hankalurrea jetxita, errealitatea hau da, que mierda, hasi, barkatu, Sagitariok ez du hoi izango, ez beti da optimismo horretan, ez? Horrekin kontu euki berdu, kontua baita ere dogmatismoan ez erortzea, ez? Egia absoluto horietan, ez? Hau horrela da, nik badakit, bai? Sagitario hori daiteke nik badakit horretan, ez? Orduan jarri daiteke, aditu jakintxu paper horretan, eta hortikan pixka bat ez bere egotik jotzen badago, ez? Azkenean. Hori alde batetik, beste alde batetik ere Sagitario izan daiteke oso... Sagitario hain da sinceroa, batzutan pasaiten dela, eta bere sinceridade horretan iraindu dezake, pixka torpe izan daiteke, bastante ahobero da zentzu horretan. Ez du egiten intentzio txarrarekin, azkenean ez bere jakinduria, bere esperientzia transmititu, zabaldu, divulgatu nahi horretan, esan, eta momentu batzuk igual da, igual etzan tokatzen hori esatea, ez? Itxi pixkatagoa, ez? Hori ere pixkatez ikasi behar du. Eta, hemen apuntatuta ditzu batzuk, karo, guztiari Sagitario dena bai, orduan askotan gehiegi prometitu ezak, ez, esan, ingo dugu, orduan, gero igual ez da iristen, esan duen guzti horretara, orduan zentzu horretan, pixkat dispertsioa handia auki dezake, orduan bere ikasketa bada, ez, pixka bat muga jarri, guztia ez dela balekoa onartu, eta pixkat besteak barregarri utzi ditzake momentu batean, nik badakit, zuk ez, horretan, ez? Horiek pixkat kontuan eukitzeko edo gauzatxuak. Oso ondo, Izaro. Eta mitologia gaietan sartuz, hola, aixkar baten zerbait aipatzeko? Begira, mitologiara eramaten gaituna beti da zeinuaren regentzia zeinek duen, ez? Orduan, Asuntan Jupiter izango zen? Hori da, orduan Sagitarioren regentea, planeta ordezkaria, jendea gulertzeko, Jupiter da, ez? Orduan, Jupiter izena jarri zitzaio, Jupiter erromatar mitologiako jainko bat zen, ez da, Jupiter, eta Jupiter greziar mitologiara eramaten badugu Zeus zen, Zeus haundia, Zeus da el dios de los dioses, ez? Orduan, hortik ez azkenean, haunditasun horretatik, jakinduri horretatik, gida horretatik, referentzia horretatik, ez? Eta, pixka bat, ekartzen digun energia edo estetika edo bada pentsalari handi horiek, ez? Badira greziar garaiko estatu hauek horrela pentsalariak horrela, Platon, Sokrates, guzti hauek danak, klasiko guzti hauek danak, eta ezain klasikoak, ze azkenean Sagitario badago filosofiarekin relazionatuta, ez? Orduan pentsalari handi hauek danak, eta mitologiarekin hortik lotzen dugu, ez? Batez ere, greziar mitologiara balin bagoaz, Zeus handiaren figura horretara. Oso ondo, eskerrik asko, Izaro. Bai. Eta, sartuko geha striptease atalean? Venga, striptease atala, a ber. Bueno, a ber, ondo entzute zait? Bai, gure gana... Izaro? Bai.
Bai, niko konbentzituko Ondo dizut. zuteiaz, ezta? Bai. Vale. Vale, Bueno, esan gure gana lehenengo aldiz gerturatu dienentzat, ikaratu ah, ingote ditugun, striptizaren atala hau zer dan, ez? Orduan pixka eta azalduko dugu, aran zer den. bai, barkatu. Ja, iritze zait denak jakin behar dutela. Ba, striptizan atala hau bueno, zentratzen da pixkat, ba, esatea guk Sagitariotikan zer dauken baitzarok, eta bain nik, orduan, bueno, izango zen gure gai pertsonale hauetan, ba, bueno, hoi zuekin partekatzea. Vale. Hasi nahi duzu? Hasiko naiz? Claro. Venga. Bueno, hola, hasiera baten ikusita, nik dauket Sagitario zeinua interceptatuta. Horrek esan nahi du, bueno, ja, astrologiatik pixka dakizuenak, ba, etxeen kuspiderik ez daola bertan, ez? Etxe bat ez dala bertan hasten. Daukagu, justu 5 eta 6 arten neuko nuke. Eta daukat planetan ingurun, ba, Jupiter daukat. Azkenen Jupiter ondo azaldun bezala izarok 12 urte nola pasatzetxun ba, muelta osoa ematen, urte bat eutea zeinu bakoitzen. Orduan, nire generazioko guztik daukeu zeinu hoien barkatu planeta Jupiter daukau Sagitarion. Eta justu, ba, Sagitarion Jupiter eukitza da, ba, bere leku neotea, ez? Orduan da, bueno, ba, hor, nola zeizen jartzi ez utzuk horri, izaro da... Bai, denetaik esate zaio domizilion edo etxean, bere etxean, baina horri esate zaio baita ere dignidade bat dala, ezta? Azkenean planeta bere zeinuan dagoenean dignidadea da, eta hori da bueno, ba, oso potentziatuta, ez? Jupiterrek 12 aukera ditu, ez? Jupiter Ariesen, Jupiter Tauron, ez? Pum. Nun dago gustoren Jupiter? Sagitarion. Orduan horrek, ba, Sagitariotasuna eta Jupiter horri bere lana egitea ematen dio, ba, hortxe, gustoren dagoen leku horretan, ez? Bai da, zer egiten duen, eta nola egiten duen biak, ez? Bide berdinetik, norantzko bereti dijoazelako, ez? Orduan, bueno, amplifikazio bat da, baina, egia da, interceptatuta eote hortan, ba, pixkan neire kostatzaiten zeinu badala askotan, ez? Hor da, holako, eta, bueno, nik eiarria aurreko nahi patu nuen, Eskorpio hortan egon da, ba, justu, ba, energia femeninogoa, jin gehiago dana, ureko bat, pues, batzutan, hortik ateatzea gehixo kostatu zain. Eta daukat, ja, hola, aipatzeko nire eguzkiakin konjuntzion. Bueno, hor da azkenen harreman gogor bat, edo kostatzen dan harreman oitako bat, hor, bueno, eguzkia da baita ba, planeta edo elementu oso importante bat gure kartan, ez? Lehenengotakoa ikusten deguna, azkenen energia non daun, nundi birriatzen duen zer daukagun izate utxagatik, ez? Energia dagokigun, pixka dira eguzkiak adierazten du noi. Eta hori daukat hor, sokatira baten bezala pixkat, ez? Bai, Ordu, birriko pixka bat sartuta, zuzen dengo izut, konjuntzioan ez kuadraturan. kuadraturan, konjuntzioan txan dut, bai. Vale. Kuadraturan daukat barkatu. Ni esate zuten, Merkurio retrogrado daukat, holan, nastu da, lehenore... Burua lausotuta. Burua lausotuta uste guri Merkurio. Bai, pixka bai. Konjuntzia izango zen, leku beren elkartze diela, kuadraturak dira, ba, iruzeinuko tartean gutxi gora bera, da oposizioa da parez pare daudenen, bale? Nire kasun, ba, kuadraturan, baino. Hoxe, sokatiran, orduan batzutan, hortxe, eguzkia, Jupiter zenek iragaziko teun, eta ni nire birgotasun hortan, ba, nahiko lurde xente dauket, orduan batzutan kostatzen zaitez, optimismo hoi, bizitzan konfiantza hoi izatea, ba, gero jargi hori ateatzea, kezkak, bueno, pixkanaka, baina, bueno. Izarozuk, igual, ezagutu nazunetiken, bide asko indete bai, Bai. Eta... Bai, evoluzioa nabarmena da, Bai, eta zuri, bai, 6 urte ezagutzen gehala, baina atzea behi da ere, ni notatzen dut, bueno, pixkanaka ez da egun batetik beste aiteko zerbait, baina posible da, aldatzea gauzatxo batzuk gurean. Bueno, izaro, txanda pasatzen izut, zure isakin hasiko geha?
nik ere aipatuko nuke zure kartan, aran ze, bueno, aranek nire kartata, nik aranena, ja, goiti bera radiografiatu dugu, eta ja, praktikamente, hau da, estriptizat totala, Behatzigarren etxe hori bai, aztu bai, zaitez. hori da, hori da. Esan izaro. Bai, ez, lehen hasieran aranek esan duna, ez? Eta hau igual oso tekniko da, eta badakigu zuetako batzuk, bai, astrologia, bueno, bai, ikastena izeate, eta ulertzen dezutela, beste batzuntzat igual tekniko egia da, orduan, bueno, animatzen zaituztegu, urtero, ikastaroak eta olakoak eskentzaitugu, eta hurrengo urtean, 2026an ere, berrikuntzekin gatoz, eta, bueno, hause jungo kontatzen, baina, bueno, gehiagi ez aspertzeko motx-motxian, baina, nola, jakinduri hau badaukazuten batzuk, zuei ere interesatuko zaizu, ez? Orduan, zeinu bakoitza badu planeta eta etxe analogoa, bai? Orduan, aranek esan du hasieran, ez da, Sagitario, Jupiter, 9. etxea, bai? Orduan, aranen 9. etxea behiratze badegu, ze azkenean, karta baten Sagitariotasuna behidatu behar dugu, Sagitarion zer dagoen, Jupiter nun dagoen, zeiten nahi den, eta 9. etxean zer daukagun. Aranek 9. etxean Saturno dauka. Saturno jauna hundia. Orduan, Izaroko ondo ezagutzen du. bai. Hori urrengoan, Capricornio hori buruz hitz egiten dugunean, Saturno bateako da asko. Orduan, Saturno eta Jupiter, hortxe, ez dira oso adiskide, bai? Zer Jupiter da zabaldu, eta Saturno da lurrera jetxi, eta gerrikoa jarri, ez? Saturno ustaia, ez? Dauka, eta ustai hori da. Bai, hori da, orduan. Pixka kontradizio da, ez? 9. etxe horretan, zabaldu, bilatu, baikortasuna, mundu ideal hori, baino Saturno korreskatzen diona arani da, jetxi, hankak lurren jarri, estutu, Jupiterrek esaten badu, nire bizi filosofia, nire idealak, Saturnok esaten dio, bai, oso ondo, baina bizitza da, hemen, eta orain, eta hankak lurren, eta errealitate printzipio hori, ez? Orduan, Saturnok Jupiter lurrea jaisten du, ez? Orduan, bueno, arane badauka hor, pixka bat kontra esan hori, baino, eta Saturno daukagun lekuan beti kostaiten da tematika hori, urteen poderioz, maisu maistra bihurtzen gera tematika horretan, bai? Orduan, azkenean, aran iritsiko da, esan beharra dago, aran oso gaztea dela, aran iritsiko da, hau, bion arteko dantza hau, Jupiter eta Saturno, pixkat borrokan ibili beharrean, elkarren mesedetarako lanean jartzea, ez? Jupiterri utziko bagenio, Jupiter lertu ingo litzateke, bai, Sagitario energia izango nik beti hau azaltzen dut globo bat, ez, aizatzen ongo bagina bezala, Jupiter da puztu, utziko bagenio, bum, lertu ingo litzateke, bai, orduan Jupiterre behar du Saturno pixka bat, muga batzuk jartzeko. Eta aldi berian, hori urrengo saioan azalduko dugu, Saturnok ere behar du Jupiter bat baikortasun pixka batekin, ze bestela Saturno erortzen da oso rostasun esageratu batean, ez? Orduan, bueno, aranen kasuan, hause, ez, pixka bat. Orduan, orokorren, aranen kartaren irakurketa baten, esan genezake, Sagitarioz dela beretzat gauza erresa. Hola, bizitzen duzu? Bai. Kostatzen nahi zaitu hain kanbio hauen pixkator nago, bai. Jendiak esango igual berbeiek nola bizitzeuten. Bai, hori da. Bitarten zuk nahi batzu eta jendea igual animatua da idaztea. Zuzenean zaudetenak, kontatu. Bale, bueno. Ez daukazu arazoa, guzta izaro? Ez. Ni kontrakoa, nik gehiagizko sagitariotasuna dut, eta guantxe arnaza pixkat hartuko eta gure edan, ze banoan nire Sagitario guztia kontatzea. Hola, Bai, bizkor, ez lajungo zego. Zenbait, hemen erori naitekeni Sagitarioren esagerazioan. Orduan,
Sagitarion dauzkat, ilargia, Merkurio eta Neptuno, bai, hiru planetaia Sagitarion. Neptuno esan beharra dago nik eta jende askok daukagula, ze Neptuno Sagitarion buruz ari naiz, baina 15 bat urte egin zituen, bai, 15 urtetan zehar jaiotakoak, hor dugu, ez? Baina gehiago nabarmenagoa da bizitza pertsonalean ilargia eta Merkurio, ez? Orduan, ilargia da zer behar dugun, nik Sagitario behar dut, nola, zainetik. Behar dut optimismoa, behar dut espantzioa, behar dut bilatu, behar dut ikasi, behar dut jakin, behar dut ezagutzak jaso eta gero zabaldu, ez? Azkenean, eta Merkurio dala, pentsatzeko modua eta komunikatzeko modua, orduan zentzu horretan oso entusiasta naiz, oso esploratzaile, oso aventurera, baino ez hainbeste motxila bat hartuta manoa munduan zehar bidaiatzea, ditudan, ze etxetan ditudanagatik, ez naiz hor sartuko orain, gehiago da barne bidaioiek, ez? Orduan, ikasi, asko gustatzen zait ikastea, liburuk irakurtzea, tragatzea, ikastaro, bestea, eta gero pasioetakoa da hori divulgatzea, ez? Orduan, hemen ikusten da asko nire sagitariotasuna, ez? Eta hortaz gain, Sagitarioren regentea Jupiter daukat kartan oso puntu estrategiko batean, dala zerugoia batzuk badakizue, da kartako punta, hor goian daukat hortxe Jupiter klabauta konjuntzio partil baten zerugoiakin, ez? Orduan, horrek ematen dit alako, ezin naiz... Misio garbi bat ez da izaro, bizitzan, ez? Hori da, bai, esan ezazuk. Zer etorrikean, ez? Zeru goioi da, azken 10. etxe horren kuspidea da bizitzari zer daukagun eskaintzeko, munduai zer daukagun eskaintzeko, da zuk bali badaukazu hortxe Jupiter, zure misioa azkenen da jakinduria eta zure esperientzia hori zabaltzea, denoi. Hori da, bai. Eta naizea, bai, ditenek naiz, orain konturatu naiz, orain esan edo astrologia ikasten hasi nintzenean konturatu nintzen hortaz, eta hortik ezin eskapatu, ez? Da nik askotan ez, perfil bajo baten, nize dakat kontatzeko, nize kontatuko dio jendeari, baina azkenean bizitzak eramaten hau, nahi gabean, maistra izatea. Ez, orduan, hortxe nire aszendente Virgotik eta nire eguzki Capricorniotik da, haizea, baina ezin geha ukatu. Eta urteetan gehozta aurrera jun ezin geha ukatu, zeru goian daukagun horretara, ez? Hori hurrengo saioan gehiago landuko dugu, zeru goia 10. etxea dalako, ez? Eta Capricorniorekin dulako zer ikusia. Baina, orduan azkenean da, tokatze zait Jupiter repartitzea, ez? Sagitariotasun guzti hori. Eta ja pixka guztioa hartzen hasita. Bai, zen nire bizitzako parte handi baten oso Capricornio izan naiz. Sagitariotasun hau dena neukan oso ezkutatuta. Eta azken urteetan hasi naiz Sagitario ateratzen, eta pakeak egiten Sagitariokin, eta inkluso guztioa harrapantzen, ez? Orduan, hortxe... Eta ez da beti kartan eukitzea, kartan norberan ezaugarri horiek da azkenen disponible daukagun zerbait, baina esan dezuna euki dezakegu armarioan sartuta, ez dugu ikusi nahi, kostaiten zaigu, orduan, igual energia hortatik ez gai aprobetxatzen edo behar bezala lantzen, ez, batzutan, orduan, eukitzeak azkenen egiten digula jakitea nola bideratu edo nun daukagu mazuk azkenen, ez, misio oso potente badakazula hor. Baina esan dezuna, urte askotan eukidezu izkuta dut, gauza guzti hauek jakitea gero askotan launtzeu, ulertzen, jakiten eta evoluzionatzen. Eta azkenen, batez Sagitario xedea da noi ez, gure bizi filosofia, gure bizitza izentzu hoi bilatzen bakoitzak berea ez, norbeana, beak sortutako hoi. Hori da, eta hemendik pixkat ere animatzen dugu, ikusten zaituztegu ikusten ari zaeten guztioi, ez gelditzeko atipiko horrekin, ez? Nik esan nezake, nik Capricornio naiz. Eguzkia Capricornio dut eta listo, izaro Capricornio, punto. Ez.
gehiago dugu, ez? Orduan, animatzen zaituztegu zuen kartetan begiratzera, Sagitario nun daukazuen, planetaren badaukazuen, ze etxetan, behatzigarren etxe horretan zer, Jupiter nun dagoen, bai, igual oso gauza teknikok dira, baina, bueno, pixka bat, hemen zaudetenak ja, zerbaitegatik zaudete hemen, seguro ja zuen kartaren ezagutza pixka baduzuela, orduan begiratzea, ez? Pixka bat, como, nire maistra misiontatik jendea etxeko lana bialiko izkiot, zuen kartatara jun eta ikusi nun dauka Sagitario, zer dauka Sagitario, Jupiter nun dagon, zaiden iten, behatzigarren etxe horretan, ez? Eta pixkat ezberdintzea ere, ez da berdin eguzkia Sagitarion eduki, ilargia eduki, ascendentea eduki, bai? Ze eguzkia Sagitarion duenak, pues energia hau badu, berezkoa, ilargia Sagitarion duenak hau behar du, orduan, bilak bezala jun behar du, Saturno daukan nahi kosta ingo zaio, bueno, en fin, ez, bakoitzak badu bere zea, baina denok, batematek esan dezake, nik ez de Sagitario, gezurra, deno daukagu Sagitario nun bai. Nik esaten nun lehen hor interceptauta gaina nola neukan eta gauza gutxikin. Orduan, Hasieran ez da, ezaro? Bai, Sagitarion planetarik ez izateak ez du esan nahi Sagitario ez dezuen, ez Sagitario eukiko dezute etxeren batean, orduan etxe horretako gaiak Sagitariotik doaz, Jupiter nun bai daukazute, orduan azkenean izan daiteke ez izatea zure kartako temarik dominanteena. Adibidez, nire kartan, garrantzia handia du. Beste batzuen kartan, igual, ez, bueno, hortxe dagoen energia, bat beste batzuk indar gehiago dute, baina zehoze badago Sagitariotik beti. Azkenen da ez, gure buroi ezagutzea. Karta natalak azkenen hoi baldintzatzen digu, eta gero hortik aurrea, etapa bakoitzan esan dezuna, Sagitarion kasun 12 urteko zikloak, eta hor aldaketak etortzen dira, baina oinarri izan dut karta natal hortatikan, pixkanaka momentua bidatzea. Bai, azkenean gure bi oinarriak, ez, autoezagutza, eta, ja, pixkat, eta gero bigarren partea, ez, eta orain igual guaz hortik, autozaintza, ez, eta azkenean, aranek eta biok, gure, bizi estilotik, edo guri funtzionatzen diguten gauzetatikan, gure burua gehiago eta gehiago ezagutzen dugun heinean, gure buruarentzat onuragarria zer den eta gure ongizatean undi bilatzen dugun, ez? Eta hemen ja zeruan bezala lurrean ere, zeruan, ja, esan dugu nahiko gain lurrean jetxiko gara pixkat, ez aran? Baina lurrean jetxe aurretikan, gertakari nagusiak falta zaizkigu denboraldi hontako aipatzea. Vale. Hori izaro, ilargi berria eukiko dugu abenduak 19 eta ilargi betea abenduak 4, baina esplikatu guzu hor, azaldu guzu gainazuk hor astroklimakin eta itituzun erritualakin eta lanketakin, pixkatola informazio gehiago nahi badezu eman. Bai, hola labur, gehiago aspertu gabe ere bai, eta gero ere, zu komentatu duzuna, ez? Azkenean badaukagu 15 astroklima taldea, por cierto, talde hau irekia da, batzuk galdetu didate aste honetan, astroklima hori duzuen talde bat itxia da, ez, astroklima dago irekita mundu guztiari, informazio gehiago nahi bali badezute, badakizute gurekin harremanetan jartzeko bideak zeintzu diren. Informazio zehatzagoa astroklima honetan dudik gabe, baina gaur botako ditut hola lau kontuan edukitzeko. Interesa daukana gero galdetuko dugu, ez aspertzeko hemen igual gehiagin interesatzea jona, baina, bintzak jakiteko denok, ez? Bai, hori da, orduan, hilabetero beti bi gertakari nagusi daude diela ilargi berria eta ilargi betea. Hori hilabetero, bai, aldatzen dena da zeinutan, ez? Orduan, pixkat kronologikoki junda, lehenengo atorriko zaiguna izango da abenduaren 4an ilargi betea, bai? Orduan, hau beti da horrela. Sagitario denboraldiko ilargi betea izango da Sagitarioren parean dagoen zeinua. Orduan, ilargi betea da Geminizen, bai? Ilargi bete bat dalako eguzkia eta ilargia parez pare. Eguzkia Sagitarion dagoen hilabete honetan, ilargia Geminisetik pasatzen den momentuan, pum, ilargi betea Geminizen, bai? Orduan, ilargi betearekin gogoratu ilargi beteak amaitzen duela 6 hilabetetako ziklo bat, noiz hasi izana, ilargi berria Geminisen izan genuenean, bai? Eta hau izan zen maiatzaren 27an, orduan maiatzaren 27ko ilargi berri honetan intentzioen errituala egin zenutenok oraintxe da
ere indako azido horren usta jasotzeko momentua, bai? Orduan, abenduaren lauan, eta ez da abenduaren lauan exactamente, bai? Astrologiak egutegia gure invento bat da, orduan da pixka bat egun horren bueltan. Somatuko dezute, maiatzaren bukaera horretan, zenbiltzaten tematika horren inguruan badagoela halako emaitza bat, bai? Errituala egin etzen dutenek ere, pixka memoria egin eta maiatza amaieran zertan ari zineten, baldin badukazute, registratuta nunbait, orain da pixka bat horren emaitzak edo ikustea. Hori alde batetik. Eta bestea izango litzateke, ilargi berria, abenduaren 19an, bai? Orduan, abenduaren 19an ilargi berria da Sagitarioan, momentu paregabea, intentzio batzuk ereiteko 6 hilabete barru izango dugun Sagitario ilargi betean, emaitza jasotzeko, bai? Orduan, hau ere, astrokliman, ilargi berri bakoitzean errituala egiten dugu, norbaitek nahi badu gurekin egin, perfecto. Zuen kabuz egin nahi badezute ere, primeran, azkenean da, pixka kontzientzia jartzea, zertan ari garen, eta 6 hilabete barru, zer jaso edo nahiko genuken. Intentzio hori lurrea jaistea, idatzi eta pixka? Bai, hori da. Eta gero ere, beti esaten dut, intentzioak ereitea ez dela olentzer hori eskutitzen eskatzea. 6 hilabete barru, nahi dut, hau, eta hau. Hala, torriko da, ez. Zaindu behar da, bai, pixka hori gota, da, horri. Bai, eta azkenean amets Sagitario oso energia ameslaria da, Sagitariok amets egin dezake, baina gero ametsak landu inberdia, eta hor inberda ez intentzio bat, ez azkenean, bai? Bale, eta hilabete honetan beste 3 gertakari. Hilabete honetan beste 3 gertakari oso garrantzitsu eta esan bakarrik egingo dut sartu gabe, zera bestela luzatu gaitezke asko. Bat, Saturno eduki dugu atzeraldian uztailetik esango nuke, orduan Saturno zuzen jarriko da, eta hori nabaritzen da. Eta Neptuno ere atzeraldian izan dugu eta zuzen jarriko da. Bai? Orduan, planeta potolo hauek atzeraldian egon ondoren zuzen jartzea nabaritzen da, gure bizitzetan. Bale? Eta hirugarrena, eta hau igual ezagunagoa da, Merkurio retrogrado hau, azaroaren 29an, zuzen jarriko da, baino, jene badakizue, Merkurio retrogrado ondoren zuzen jarrita geldialdian egun batzu pasatzeitula, eta gero geldialdi ondorengo itzala pasa behar dula. Orduan, sare sozialetan entzungo dezute azaroaren 29an Merkurio direkto ala via libre, kontuz, ez da guztiz horrela. Abenduaren 16an aterako garaia Merkurioren abentura guztionetatik. Orduan, halako gomendio txiki bat, ez dakit, kontratuak sinatu, eta horrelako gauza importanteak egin behar badituzute. Eta itxaron badezakezue abenduaren 16 arte, itxaron ezin bada, ezin da, evidentemente. Orduan, ezin dezuen horietan, letra txikia ondo irakurri, eta pixkat oso... Gaizki ulertuk eta ez zeoteko batez ez, izaro, pixkatu idarrizko izan daitekena. Hori da. Oso ondo, eta lurrea jaitxiz, gomendion txanda hasiko deu. Venga. Egia da gara jontan ja, ingurune bai, ez, sumatzen dela gabon giro hau, kontsumoako joera azkenen, ez, eskorpione bai ustu dugu, orduan, guain, da, jasotzeko momentua da, ez, orduan, irikita dotea, bai, bizitzak hartzen digun horri, esan dezuna, izan daitezke harreman berrik, komunikazio edo konversazio mota berrik edo zer nahi deun, ez? Hor ondo bai kokatzea nahi degun hortan, eta baita gauza materialetako ere bai, gaina gabonak nahiko ate joka edukita, egia da, nahi gabe, bultzatzen den zerbait dela, ez? Bai ingurun eta dena. Orduan, gomendio aldetikan, pixkat kontsumoa bai arduratxoa izatea, ez? Bazkenen bizi filosofia hortatik eta benetan nahi deun hortatik gehiagikeri horta jungabe, kontu neukitzea, ez? Gure ideia hortatikan eta gure bizi estilo hortatikan, garrantzi asko matei, autozaintzai eta auto ezagutzaetako gaiai, ez? Orduan, bai kontsumoa jotzen daunen bai, pixkat zentzu batekin itea, posible dan eta, guri ere pasatzen zaigu batzutan, azkenen bakiu zer nahi deu, baina beti
denarekia zaila da, baina, bueno, kontzientzia pixkatekin jartzen badeu eta ez erori hor kontsumo etengabekon, kontu neukitzea. Eta produktu ez aparte eta hola, bueno, garaiak ebai die, Euskal Herrin ebai, eta orokorren dena mai bueltan iten deu, ez? Bazkari, afari eta gaiekin, eta hemen zeukazuzuk esateko izaro, garai hau otorduetakota nola A ber, nik nire sagitariotasun estesibo hontan nire tendentzia zein den, ez? Da, lehen esan dugun, azkenean sagitario badu, benga, eman, dale, horretan, gehiegi, ez? Eta gehiegikeria horietan nire tendentzietako bat bada igual janariarekin, ez? Azkenean, eta bueno, dena dago relazionatuta, ez da kasualidadea, ez? Aste hau da, aste beltza, nola esate zaio. Ostiral beltza, eta hori da, jendea pixkat bultzatzen gaitu duztena gauzak erostera, eta kontsumitzera, eta gero ere ikusten dugu nola saltoki handietan badagoen denaia, orduan, bueno, nire kasu zehatzean, eta gainera ni pixka bat, badakizu zukaran, eta jende askok ere, zaindu behar dudala asko nire sistema digestiboa. Orduan, depende eta ze jaten dudan, gero, hurrengo eguna izaten da, hor zaindu behar dut hori asko, eta, bueno, lehenengoa, prebentzioa, ez? Esatezu, bueno, benga, ez dut hainbeste kalte egiten didaten produktuak edo ez ditut hainbeste sartuko, bale, batzutan hor txintxo ibiltzen naiz, baina beste batzutan inevitablea da azkenean, ez? Kezi turroi pixkat, kezi bestea, kezi hemendik, orduan. Gero hor askotan egoten naiz, como, mierda, orduan, infusioak, saiatzen naiz, ez? Ez dakit, anixa, hinojo, eta, bueno, badakizute, sistema digestibo edo depuratibo. Depuratibo dien horietan, eta gero horri biltzen naiz beti, bueno, toxikorik gabeko bizitza estilo baten bila, etzaizkit bat ere gustatzen farmazietako, ez dakit, ez dut propaganda egin nahi, baina hor badaude batzuk, ez, antiazido batzuk, sobre batzuk, potin jetxurin azkarri batzuk, orduan, guzti horri, ez, eta medikuek ere, askotan errezetatzen dizkiaten gauzak, eta, ez, ni gauza naturalak nahi ditu dela, orduan ni beti ibiltzen naiz gauza natural horien atzetik, ez? Orduan, bueno, topatu izan ditut, etxe batzuk, gauza oso interesanteak eskaintzen dituztenak. Eta digestioan ingurun dola, nik, bueno, igual ez hain garaietan, baina ukitutela hola arazo batzuk, eta nahi oso ondo juntzaizketa adibidez, digesta hauek. Nire nik kolaboratzen duten enpresa batekin, bueno, kolaboratu edo bertan asesoria lanak egiten ditut eta digestizenekoak dira eta nik egia da egunerokotasunen hartzen ditut, guaintxe emozioen gestioa eta digestio orokorra pixkator sensiblego dauketelako, entzima digestibo oso potentea dituzte, kombinazio oso onak, eta batez holako evento potentetako, ezkontzetako, gabonetako esaten dezuna ez, igual feitxa konkretuk, asko jaten dugu eta oso lagungarri dira, eta hauek dena naturala da, eta inongo toksiko gabe, eta ez igual zerbait potenteagoa behar denean, nik adibidez, nik egunerokoan, infusioekin ez, baina batzutan da, ez dela nahikoa, infusioekin zerbait behar dut, ez? Orduan igual hori, ez ditut probatu, izan daiteke aukera bat, nik egia da, temporada ondi aukin nun, gaina bakteria bat aukin nun, eta, beti azita, digestioa ezin egunerokotasun baten, ez? Orduan, oain tartekare prebentzio modun, hartzetut. Baina hola puntualki edo uzkontzan bat, edo jende askok esateko, ez? Amunan etxea bazkaltzea juten naizen horietako, oso ondo tortzen dira. Eta ni beti saiatzen naiz boltsoan ematen, olio esentzial bate badago pixkat, dilize dana digestioetako taula ondo juten dana, baina hauek entzimakin eta, barrua goti dugu, nundik iten den lan desberdina da. Energetiko kita lan zeute eta
honek barruago. Aipatu Nik dezun, informazio gehiago nahiko balu, lasai galdetu. aipatu dezun DJs hori erabiltzen denik askotan, ez? Ba hori, aurretik gainare bai, ba hori esan dezuna. Zeukiko dute amonek, Sagitario asko, porque amonek beti benga. Eman dena, Bai, egun askotan, ez? Ba, amaren etxea bazkaltzea, edo jatetxe batera, edo zure ohiko errutinatik ateratzen balin bazea, ja, edo zure ohiko janari konkretuetatik pixkatatatze bazea, ba, aurrez, baldin badakit, ba, ja ematen dut, ez? Hori tripatxuan eta laguntzen dit, bai pixkat, ez? Baina hori zuk esan dezuna, hau ja da barrutik, ez? Hau da, bai, entzimak eta hor azken manifestia partuko parete eta hor laguntza txapulitea. Basan dezuna ez, igual kalte egiten dizkit produktu hauek eta gaur bakit igual zaila izango ala ebitatzea o kanpona olako edo baina ez, gehiagikeri hortan, olakotako ere bai, azkenen babes estra baten bate dute. Vale, hau izango zen, hoi da, sagitariotasun hau gehiegi, vale, eta sagitariotasuna gutxi eskas edo zaila iten denentzat, hor baditu gure bai, proposamenak. Hoize izan, negatik, ez da, izaro? Bueno, eta ongo da jende gehiago. Osea, batzuk, por exceso, eta beste batzuk por defecto esaten dena, ez? Osea, gehiegi eta beste batzuk gutxigi egun bakoitzari regulatu egin, zentrora, ez? Egun nondik. Nik egia esango izun, ni dik Sagitario denbora hau naiz eta atzo sartu ginen, eta ez dan egun esaktua, baina bai somatzen dutela Eskorpio energiatik pixkaia aterata, baina guandik hor erdibide baten bezala, hor erdi atasko momentu baten nahola, pixkat hor laino baten, baina guandikan gezi horren indarra edo sentitu gabe guztiz. Horren falta zaitena da nahi, aktibazio pixkat, zu horren txispa hori lehenengo poispolontzea horren indarra. Eta nik hortako erabiltzen dut, hau edari bada, txi izena du, pixkat aktibatzeko eta kafean ordezko bezala erabiltzen da, jengibrea, kafeina pixkate bai badauka, eta nik hartzen dut edo goiz erdin, edo eguerdin ebai pixkat igual makalagona honetan, edo hola behar detenetan ebai, guain garai oso hona da, pixkat iten diguna da, aktibatu eta tono ixe eman. Baina guain atera dute haure bai da, digestak bezala, nik lan egiten duten enpresakoa, eta dago bain edizio limitatu bat, Granadakin atera dutena, txiau Granadakin, hilabete hauetan egongo da, eta Granadan propietateak oso sonak dira, antiinflamatorioa, antioksidantea da, vitamina piloa ditu, bai kognitiboki bai garunantzat eta oso ondo funtzionatzen du, kardiopatientzate bai, eta hor, Granadake propietate oso dauzka, eta gaina oso zaporez oso goxoa da. Bai, izango nizuna ez, goxoa, nik Granada pila gustatzen zait. Bai, eta nik hartzen dut hori, edo urbaso baten astuta urakin eta holaxe, edo nita poreia iriki eta txupito baten modun eta oso ondo. Egola funtzionatzei berdetelako ez, aktibazio pixkatoi, txutea ematen. Ni badakat beste proposamen bat, pixkat Sagitarioren entusiasmo hori eta pasio horrekin konektatzeko, nik oan ja ez, pixka bat murriztuta dakaze bestela pasaiten naiz. Baina, bai, egia da, edukizan ditu dela garaiak de oso Capricornio jartzen baldin naiz. Azkenean nire kasuan da, Capricornio gailentzen bada, Sagitario eskutat iten da. Ordu momentu batzutan behar dut, beste batzutan oso Sagitario balin bano, ez daiko meni. Baina Sagitariotasun hori ateratzeko edo, erabili izan deten olioa askotan hau izan da, dela. Ezakit hor ikusten dan, izena du, nire inglesa, izena du Live Your Passion, bai? Bizi ezazu zure pasioa, ez? Orduan, marabila bada, oza, nik, hola, pixkat, eta zetik, asko iten bat, eta nahiteke mendikan juhu, eta benduan 21 arte, festa giroan murgildu, eta ez nago inork ikusten. Baina ez, gozada bada, eta hau, bat difusorean jarrita, rolontxo bat egin eta eman daiteke pixka bat hemen ez, puntu Vitaflex edo deitzen zaien puntuetan, orduan, nik hau, ez dakit probatu ezuzuk, anan, Live Your Passion? Nik egin biltzen dut, abundantza hau. Baita etxe igualekoa da, hau toksiko egabe eta gaina oso ondo funtzionatzen dut zukoak izu oso ondo izaro.
Eta nik abundantz irabiltzen dut, eta bai dalako bai guen Sagitario gara hortan, garbiketa indeun gauzoiekin ebai, nahi badu zerbait oparitu, eman, jasotzeko abundantzia eskertzeko daukagun ere bai, ez? Batzuan, ostras, bildur hortan, nire ilargi hortan sartzen nahi zenen, da zer daukaten hori eskertu ere bai, eta gauza berriei lekuain. Eta, bileke hola, ez daukate komposizio sinergia berdina, baina, naranja zitrikoak eta dauzkate azkenen postasun hori, aktibazio ematen du, abundantzek intxentxua baita badauka, patxulia, oain buruz ari naiz, baina, hor, sinergia oso politia dauzka, eta hoi dena bideratzen dut. Haure esan dezuna, difusorean edo rolontxo baten ematea dago, bai eskumuturretan eta bla, eta gero la pixkat, gustatzen zaiena, ritual txoke doitea, posible da spray batean edo jarri, alkoholakin astuta, edo aukera desberdina badaude, eta hor, etxe sarreran bota, eta etxean zate bai, abundantzioi etxean zehar zabaldu, eta etxea sartzeko ritualtxo egin, ez? Aran. Izaten da. Bai, aran, eta aipatu dituzu erabilera pila bat, espraia, rolona, bestia, eta gauza hau dena pixka bat zehatzago eta sakonago, tailerrez berdinak egiten dituzu, ez? Egin izan dituzu? Bai, olio esentzialen tailerrak ditu, pixkat hauek azalduz, nola egiten dian, gero olio bakoitzan konposizioa bai hola, aiskar, ez? Normalen hasierako tailer horiek egiten ditut, pixkat jendia ezagutzen juteko olioak eta propietateak. Eta tailerrak aipatuz, izaro, ostiral hontan daukau elkarrekin tailertxo bat, ez da? Bai, lehenengo aldiz. Bai, eta hor pixkat, azalduko itxego bai olio esentzialak, ez? Pixkat izangoa nahiko gai desberdinak aipatuko itxego, astrologia, olio esentzialak eta kosmetika naturala, higiene naturala eta pixkat hor gaiak sartuko itego bai. Baina pixkat zeri zuzenduangoa, izaro? Bai, Aranek eta biok tailerra hau egunetan egin, hasi ginen behira, eta esan genuen, ostiral beltz zoragarri hortan, saltoki handik eta beraien eskaintzak eta barrituzte, ez da gau ezer horren kontra, esan ere jendeak ofertak bilatzeitu eta egia esan, gauza asko ongi daude, baina pixka bat, lehen aipatu dugun, kontzientziaz konsumitu horretan, ez? Eta batez ere, nahi genuna zen tailer honetan bi gauza uztartu, eta da, autoezagutzatik oparitu, ez? Pixkatu izan bezua. Autoezagutzatik oparitu gure buruai gauzak, eta ezagutzatik oparitu, ez? Orduan guk autoezagutza eta ezagutza astrologiatik bizitzen dugu. Orduan tailer honetan planteatuko duguna da, izango da parte hartzen dutenen karta natalak aztertuz eta parte hartzaileek igual ekarri dezakete, bikotearena, seme-alabena, opari bat nori egin nahi diozun, pertsona hori ezautu, astrologia gabe ere ezautu gaitezke, hori dudi gabe. Astrologia laguntzen digu gauzatxo batzutan, ez? Eta batez ere ilargiak esaten digu zer behar duen pertsona horrek, Venusek esaten digu zer gustatzen zaion, zerrekin disfrutatzen duen, beti ez dela berdina, zer behar dut, zer gustatzen zait. Orduan, pixkat karta natala oinarri hartuta, norberaren kartak edo gure ingurukoaren kartak pixkat ikusi, eta behar eta disfrute hoiektan asmatzeko opariak pentsatu, opari proposamenak edo pixka bat. Eta opari horiek guk eramango ditugu, erabiltzen ditugu gure gauzak orain hemen kontatu ditugunak, olio esentzialetatik asko tiratze dugu, eta baita ere higienea, zaintza, kosmetika eta horrelako produktu naturaletatik. Guk lan egiten dugun bi etxe hauek eskaintzen dizkigutenak, baina gero errezeta asko daudela baita ere. Orduan hartu eta egin dezaket, ez dakit, koko olio hartu eta olio esentzial bitanta bota eta egiten dut Vicks Vaporub deitzen zaion zera hori. Edo reflex deitzen dioten hori daukala, gaulteria 0,0000 bat, eta guk erabiltzen dugu igual gaulteria bere purutasun guztiakin, ez? Eta reflex sano propio bat egin daiteke, hau dira bi adibide, egin daitezke. Olako informazio guztik, ez? Ongizate hortatiken eta autozaintza eta autozagutzatikan, pixkatez, nik ze behar ez, askotan
usten digu gauza guza ez egula bestea, baina eta ere bai igual itzalen dauzkagulako jargi edo benusoi batzutan. Bai, Ez, orduan, bai. bueno, da pixkat, sakontasun hortatikan, eta jo, bueno, kontzientzia pixkatekin bai, ez? Eta Pelikula pixkat, paritzea, o kuriosidade hortatikan, eta... eta adibide batzuk jartzearren, eta, pues, adibidez, ni nire egunerokotasuneko gauzak, eta, bueno, ausartuko naiz, seguro ez dagoela ikusten, nire semeak adibidez, bale? Futbolean jokatzen du, eta piztiz, eguzkia piztizen du, orduan, piztizen punto debila dia oinak. Nire semea entrenamendutatik etortzen da beti oina xiskoin da, beti oina xiskoin da. Eta bai, ekipoko fizioak bota dit, zen kaka bota izu, matia, eta da, koma berretorri. Eta bai, dauzka prestatuta rolontxo batzuk, bueno, zenbait olio esentzialekin eta ja, beak, ama, emangoiazu masaje bat zure olio hoiekin, ez? Eta joten naiz nire botikin guztikin, eta, bueno, pues hor, depende, zer den muskularra den, artikularra den, horren arabera, olio bat, beste bat, pixka bat, toxikorik gabeko bizitza estilo honetara egokituz, ez? Bestela, badakigu farmazian, ematen dizkiguten gauza asko, pues ez direla, komposizioa behidatzen hastezea eta esatezu, jo. Deke bas, ez? Jartzezu titularretan ez daki zer daukan, pum, behidatzezu barrura eta dena dira kakapila, eta hori da, hola, 0,000 gutxi bat, ez? Egun, bueno, pixkat ez, aran bilatzen dugu, naturala, eta... Bai, bueno, hori tailerretan esango du, ez luzatze aldea, eta pixkat denboraldi honekin bukatuz, zakit jendek zalantzan bat dauka, bestela, bueno, noain, hilabete etxo hontan, aukera daukazue bai idazteko, bai korreo bidez, bai sare sozialetatik, sare sozialetan Instagramen adibidez, zeruan bezala lurrean ere perfilean, izar perfilean, edo fresentzia perfilean aldi guzue galdetu, idatzi, konpartitu zuen bizipen eta gauzatxoak, eta baita izen ematea, ez? Azaroan 28ko daia plazak betetzen nahi diela, baina guendikan lekutxon badago, doain da, baina izen ematea beharrezkoa da, plaza mugatua duelako. Norbaitek interesa aukiko balu, lezon izangoa 5-etatik 8, idatzi lasai, bale? Azaroak 28, arratsaldez. Eta urrengo saioa, urrengo denboraldia, Capricornio denboraldia, hasiko zen abenduak 21, eta bezpera, zer daukau guk? Hor gaina, neguko izango zen? Bai, bitu, juntatzen dira azkenean, da pixkat erdibiden, ez? Abenduak 19-20, ordua behiratu behar dezazki, abenduak 19-20 ilargi berria, gero, abenduak 21 eguzkia Capricornio sartuko da, orduan neguko solstizioa, hor erdi-erdin, abenduan 20an, larun bat adala, bueno, ari gara prestatzen, ilusia hondiz eta mimo hondiz, pixkat topaketa bat, bai? Eta topaketa horretara gonbidatu nahi zaituztegu, gure jarraitzaile, entzule, nire ikasle, bezero, karta natal irakurketa, astrologiaren mundu honetan, interesatuta zaudeten guztiei gonbidapena luzatu nahi zuegu. Zehazten nahi geha, pixka bat, gitaraua, baina, hola, plato fuerte bezala izango litzateke 2026a, ematen du ETV-ko programa bat, baina kaixo 2026 izango litzateke, eta izango da pixka bat 2026a nabigatzeko alako mapa bat, ez? Zuetako asko badakizue iaz abendu amaieran egin dituela zunbidez 3 saio, 2025an nondik nora joango zan azalduaz, aurten hau presentziala egiteko intentzioz, bai? Presentziala eta ez bakarrik, hau gauza gehiago, ez? Azkenean, aran ere bertan egongo da, eta pixka bat zerbait dinamikoa nahi dugu, ari da pixka bat hortxe ikusten ze gauzatxo sartu, baina gure gustoko eta gogoko temak izango dira beti ere, hori, gonbidapen hau luzatu nahi dizuegu, eta hontan ere berdina, bai, izen emate bat eskatuko dizuegu, ze, lekua ere, mugatua da, eta sartzen dianak, ez?
nola emango deu pista txiki bat hau entzuten duenai hola aurrapen bezala, Tolosan izango ala. Bai, Ez venga. esatea zion, ez? Baina mila esan dut. Listo, bai, konfirmatuta. Tolosan Bai. izango da Amarotz auzoko auzoetxean, bai? Bueno, Amarotzeko egun guztiko auzoetxeak, zerbait izangoa, bai, goizetik atxaldea bitarte, bai, aukera ezberdinak egongoa, pues alduna goizen bakarrik etortzea belemoko bat etortzeko goizen, atxaldean, bueno, hoi jungo gea azaltzen, baina izangoa bazkenen ez gure bizi filosofia edo gai hauekin gai hauetan interesa daukan jendea biltzeko topaketa bat, da bai, igual goitzen hola dinamika batzuk, pixka lur hartzeko dinamika, gero astrologia, ez, 2006 horren norabide hortan, igual tailer txiki batzuk bai bestelako gauzekin, baina bueno, denak gai autoezagutza eta autozaintza eta kontzientzia hartzeo eta meditazio txiki batzuk eta holako gaien ingurun ez da izaro? bai, eta segurazki sartuko dugu ilargi berriko intentzioen errituala. Eta neguko informazio asko ematen naizea ja, eta neguko solstizioa denez ere horreingo dugu zeo zer, bai, bueno, hola, botako dugu. Oso ondo. Ara, bukatu aurretik, esan nahi nun, ze, claro, Sagitario demoraldiko gomendioak zentratu gea gauza proposamen nahiko lurra, esango nuke ez, azkenean olio esentzialak eta oso gorputzakin eta dijoaztenak, baina bota nahi nituzke proposamen geminianoagoak edo pixka bat airea, irakurketa ikasi, ez, hortikan, ze segurazki ongo da jendea esaten duna, bueno, neri olio esentzialak plin, neri pastillitak plin, niri maiazu beste zeo zer, ez? Hori da, orduan, nik hemen aipatu nahi nituzke, serie bat, eta liburu bat, bai? Denboa daukagu, ematen digu. Bai, venga, bizkar. Zozketa inaurretik. Bai, egila da, zozketa. Orduan, serietan, eta Sagitario hori buruz hitz egin dugun, eta Sagitario filosofia, eta Sagitario ere da oso energia de irakasle maisu maiztegan, neri, eta gure ikusletako asko zeurazki ezagutzen dute, baina neri izugarri pila flipatu zidana, eta nire semearekin super gustora ikusi nuen serie bat dala Merli. Bai, zuk ezagutzen duzu aran? Bai, ezagutzen dut. Bai, orduan Merli ikusteko aukera lehen badokazute, eta filosofiak apasionatzen bazaituz tete, ez da ondo esan duten. Hauxe, Merli ikusteko gomendioa. Eta gero, bada beste liburu bat, niri, izugarri pila gustatu zitzea dana, eta titulua azke oso sagitarianoa da, eta da El hombre en busca de sentido. El sentido de la vida, uste dala, ez dakit oso no baino dan. Viktor Franklena. Bai? Eta kurioso izan zen aran, nik liburu hau irakurri nunean esan nuen, txabal, Viktor Franklek ilargia Sagitarion daka seguro, pasan nuen liburu guztia hola. Eta sartu nintzen, Google medatu duen, eta ilargia Sagitarion daka, bai, ezke, nabarmen. Kontatzea holako gauzak. Nabarmen gaina, benetan, liburua irakurrita daukazuenok, ze optimismo, ez dut spoiler egin nahi, baina bere bibentzi bat kontatzeu, eta, brutala, irakurri behar dezute liburua. Liburu aipatu duzunen, eta horri zaitola, egia da, ointxe ezakitela tematika dauzke, baina, nola torri intzaiten, esan ningot ez, buskat, entzatzen antzeko bidea izango zen, eta egia da, asko gustatu zitzaiten pelikula bat izan zala. Will Smithen En busca de la felicidad. Vale. Ez dakit oso Sagitario, ez nago... Ez dakit oso ondo, zertazte joan, hori esan dezunen ez, liburuan izenburu horrekin hori etorri zaitu. Apuntatzen denik. Will Smithen En busca de la felicidad. Bai, usetala, En busca de la felicidad esan duke. Bai, pelikula. Viktor Franklena behiratu da El sentido de la vida. Vale. El hombre en busca de sentido. Bueno, pues depende, supongo itzulpenak, ze batean jartzen du El sentido de la vida, eta bestian El hombre en busca de sentido, Viktor Frankl jarri, Googleen o gaur egun ja, oso erresa dago zatopatzea. Oso, zozketan txandakin ja, bukatuko de gure zuzeneko saio hau? Bai, aran, kontatu iguzu, ze zozketatzen dugu, ze igual denek ez dakite? Gure zozketa hontan, karta natalan irakurketa zozketatuko dugu.
Bai, ordu ja pres daukeu baldintza egoteitun jendean zerrenda? Ezakit aplikazioa pres daukazun zozketa ingo duna, izaro? Bai, nahi detena da Ja, pixka ikusteko bat, aukera da. aplikazioa prest daukat, ea asmatzen duten pantailan agertzen, bale? Orduan, banoa ni, nola egiten duten hau? Eta zozketa hontan, zozketa hau dugu, azkenen YouTubeko kanal honen irikiera ospatzeko, ez da, izaro, eta azkenen karta natala hasiran zalantza genuen, ez? Ba, igual, ilargi irakurketatxo bat, edo nola egin, eta esan genuen, bueno, ba, bakiu jende asko galdetzen dula kartan ingurun, eta azkenen astrologian hasteko ere bai da beharrezko lehenengo erramientatako bat, ez? Norbere burua ezagutzeko, jakiteko zeko kapen dauzkagun, nolako gehan, ze zailtasun, ez? Ba, oain bai ematen duen informazio guztia azkenen karta natalean ikusita jarraitzeko bideak dira, ez da? Ordu, ba, animatu ginen olako oparitxoa itea, ez? Azkenen honek bere balioa dauka, eta naiz eta ordu terdiko saio bat izaten dana azaltzen, aurretikan irakurketa egiten guk denbora pasatzen dugu, ez da momentun jarri eta iten dan zerbait, ez? Aurretik prestatzen dugu eta ordutxo batzuk emate izkigu. Eta horren aurretik, astrologia horren formazioa denbora dago baita. Zu esaten ju nahi, zaro prest daukazu? Saiakera egiten nahi naiz, YouTubeen behira, baina gu retardo pixkatekin di joanez, egiten nahi naizen mugimenduak egoainik ez dia agertzen ari. Orduan, pixkat itxo ingo dugu aran. Bai, nik uste ja prest dakazula, Bai. Bai, guia txikin gaude bintzat? Bale, hori da, gu txikin gaude, baina ez detena lortzen da oain pantalla agertzea. Orduan saiat, hemen, beste intento bat ingoet. Berriak hontan, markatuko diguzue. Hemen, jarrita. Ez dut asmatzen. Azkenean da, jendeak ikusteko, ze bestela ematen du hemen nik atako detela edozein izen. Orduan, egin dezakegu pixkat hola, de andar por casa, grabatzen dut nik mobilarekin, eta gero hori Instagrameko gure perfilean jartzen dugu eta listo. Esan nahet, bai, luzatzeko gaur. Bai, ze bestela egon naiteke ni hemen denboa pila bat, hau hemen teknikoki ondo jarri nahian. Saiatuko nahi A ber, zenek jasotzen duen Sagitario opari hau, ez? Bai, oain gertatuko dana, pantalla txiki-txikian ikusten dela, baina, bueno, pues ya está. Ola izan bartzen. Ola izan behartzen, listo. Ez da problema. Bueno, a ber. Venga, ba, zozketan, ya está. Eta txiki-txiki mokatuko dugu, ze polita. Bien, orduan, ezagutu zaitez karta natalakin. Grabatzen nahi naiz, Eta Aran Rodasen eskutik, a ber, zenek jasotzen du. Grabatzen nahi naiz, bale? Pena, mateite nahi parte hartu ez izatea. Bale, banoa hemen. Eta irabazlea da... Ai... A ber, segundo bat. Hemen arazo teknikoak gauza konpondu behar dut, eta hau konpontzen dudanean. 6 pertsona daude ikusten, a ber. Jak, venga, banoa. Zuzenean daun norbaitena otean. Bai, a ber. Bai, batzu baina YouTubeko arpidetzakin gero guri nola adierazita arazotxo batzuk ditue, baina, bueno, gehienak konpondu dezue, bidali guzue, eta... Bueno, Aran, ustedes ya está, bai, venga, hirugarrena, ja, tak. Venga. Ez dago hemen modua, zatik ez diazuzten, hau iten. Igual hemen gaudelako zuzen, izaro aratzen bat igual ematen dizu. Ez zerrendak inda. Merkurio.
Bai, a ber, venga. Zerrendak inda, gauza tingot, pazientzi pixkat mesedez, itxi eta berriro ireki, funtzionatzen du, beti. Venga, ba. Pazientzia behar danetan oso ondo juten dira, hola pixkat, Nik beti eskoa eukitzaitzut, modua, serenitate pixka, revoluzioa jaitsi, pazientzia. Oso ondo. Vale. Gauza askotan gauden, Nik uste oaingoan bai, Venga, ba. Banoa. Zozketa. Sagitario, bizitan konfiantza, ez da? Hori da. Ateako da. Listo! Venga, Eta irabazlea da Alaia naiz 88. Zorionak Alaia oso ondo bajarriko geharremanetan. Vale. Eta guain, bueltatuko naiz honea, grabaketara, txiki-txikian dago, sentitzet, ez dakit nola bueltatu, baina, bueno, nik uste polita dela Sagitariotasun Sagitarioren handitasun honetatik txikira jo dugu, ja, usten dugu ja, Capricorniorako bidea irekita, ze Capricornio etorriko da estutzea, txikitzea, eta betu ja, hor sartu geha ja, norabide hortan. Oso ondo, hola jartzezun, zozketa bitarten edurne irazuk, iruzkinetan. Bueno. Alaia izan dugu. Bai, hori da. Irabazlea. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrak ematea, parte hartu dezuten guztiei, Arpidedunak ere YouTubeko kanalea, pila bat egin zeate, jarraitzen hasi zeate pila bat, gure hiru perfilak, Aran eta biok, superpozio gaude, eta hoxe, eskerrak ematea. Baten batek txatean zer galdetu nahi badu, azken aukera, eta edozein komendio edo saio hauen jo nahiago dut, ontaz gehiago hitzeitea edo hau, ez zaita inbeste interesatzen, haure partekatzea eskertuko du, azkenen zuentzate bai interesgarriarian gai eta komendio eta aipamenakin nahi dikeulako ordu, zuen iritzia ongi etorria izangoa. Listo, Aran, eskerrik asko zuri. Hemen igande goiz baten ere beste zein asko ukiko genituen, baina hemen txe honen izan dugu. Mezako orduan ez da izaro. Meza nagusia. Eruan bezala lurrean ere. Eskerrik asko beste behin. Eta urrengo Eskorpio, Merkurio. Capricornio denboraldian berriz ikusiko gara. Bale? Hori da. Muxo handi baden hori. Eskerrik asko. Agur, agur.